Ondo. Eta gerra sasoian zer pasatzeiako. Ba, gerra garaian, ba, hori Samudio suposatzen da etorri zela etxera, eraman zuten antza denez kamio batetan joaten ziren etxerik etxe, jentia bilatzen kamioan sartzen zuten eta larri nagara edo delakoa. Eta hau larri nagara eraman zuten. Eta niri ama kontatuta ez, baina eusokide batek kontatuta, izeba bat, Juan Garmendiaren emaztea, Mari Goikoetxea, joaten zen egunero, tranbian, esnia eramaten Bilbora eta Bilbon banatzera. Tantza denez, ba, larri nagan kartzelan zerenak lurrean egiten zuten, lo edo dozin egoera zan. Eta guen, honek erabaki zuen, bueno, suposatzen dut etxian, ze, kala, ama bakarri zegoen, adin txikikoa zen. Eta guen, isekoen artean, ba, erabaki zuten antza kotxu bat bidetxea, lan asko kotxu bat. Eta handra honek, antza denez, ez dakit nobe eragan zuen zorrontzara nio kotxoia, baina Bilbora joan zen kotxoiarekin, kartzelan deitu zuen, eta zuen horrek ja deskantzua egin edeko, horrek ez du behar kotxoi. Eta duen, ba, berdin hartu kotxoia eta etxera. Eta zein aintzaki edo dute zuen egite fusilatzeko? Ba, antza denez, exaltado defensor del nacionalismo vasco. Hori da bere sententzian agertzen dana eta hori da berari leporatzen zaiona. Eta bera zegoen, gerra garaian, ez dakiz edan ditzen zieten, kontrolador de bienes edo nik uste dut, gerraren txako kolaborazioak atatzeko diru eukitzeko, ba, bera zen etxandako ardura duna. Eta baite ere zegoen junta municipalean, partiduko junta. Junta Municipalian momentu dut. EAJ-ko militantea. EAJ-ko militantea da buruzagia herrian. Oso, komprometituta EAJ-ko.